Esto respecto a lo del euskera. La Carra y Gorrotxategi elaboraron sendos informes diciendo que todo era falso. Y bueno, como antes hemos dicho, los informes eran flojísimos, han sido rebatidos tanto por mí mismo, un informe largo, como por Héctor Iglesias, que es un filólogo de Iparralde. Entonces rebatimos punto por punto las supuestas falsedades. No hemos sido contrarrebatidos, o sea, no se han tomado la molestia de rebatirnos. O sea, la prepotencia es tal que se sienten pues protegidos por todos los estamentos. Entonces han dado la cosa por zanjada y en eso estamos. En eso estamos, y además hay que decir con el beneplácito de todo el arco, vamos a decir. Esta que euskaraz egin behar dut, euskaraz bakizu? Bai. Bueno, gaur da 5. urte hurrena, ezta? Egunkaritan ikusi duzu Eliseo Gili edo Idoia Fili egindako elkarrizketan bat, edo editorial bat, edo telebistan, edo irratian, ez. Osea, badako isiltasun errezela bat, kortina bat eginda, eta inork daude irizpideak gai hau ez ikutzeko. Prentsan, baina harko guztian, eskuin espainolistatik ezkerra bertzalea da, ez da inor hemen salbatzen. Noizean berbada berriak edo garak zozer ateratzen du edo diario notiziasek, baina asko bultza egin da gero. Eta politikoak, eta berriz diot, harko guztikoak ez dute entzun ere egin nahi honetaz. Zergatik baita egingo genuke. Nik galdetu diat ere Salamakako irakaslei eta egia esan zintzilik utzi naute. Esango dut. Lehenengo email bat, ze kontatzen ari zara, behiratuko dut eta esango dizut. Gaur arte. Bat, unibertsitateak eta batez ere bere arkeologia departamentuak nahi zuen bere ganatu Iruña Beleia. Ikuste zen, entzute zen Pompeia berri bat zegoela hor, eta euskal desakeratua, baina eta egun urteko lana zegoela, eta orduan Eliseo Gil eta bere taldetxoa zebilen hor lanean, eta aspalditekia nahi zuen bere ganatu. Bi, gero, agertzen denean grafituak, hasieran esaten dute benetakoa direla, da dena gainera, Gorrotxategi, Kenarrek, Santos Iangoazek eta dena. Baina zer gertatzen da hor dago, nire ustez, inflexio puntu bat, Lakarrak ikusten dituenean euskarazko testuak, eta gauza batzuk ez datu zela bat bere aurreiritzekin eta horrekin, artikulua, esate baterako eta beste gauzatxo batzuk. Eta ordan esaten du, ez hau faltsoa da honegatik, eta besteagatik, eta besteagatik, eta besteagatik. Bere ohiko harrokeria egin. Eta orduan, besteak gelditzen dira zalantzan. Eta orduan, hain seguru, esaten dute, Gorrotxategi aldatzen da iritziz. Hain seguru daude, euskerakoak ezin dela izan, besteak ere, poliki-poliki, domino efektu baten, danak, gaur zuria zena beltza esatera pasatzen dira. Gero, Arabako diputazioa aldatzen da eta kasualidadea edo paradoja da PP zegoela garai horretan, eta Federico Velázquez izeneko ilustro xamar bat diputatu, eta arek entzuen eragozpene handirik ipini. Araban hori aldatzen bada, eta nintzatu beto. Aldatzen da diputazioa eta sartzen da PNV, EA, Aralar. Sartzen dira, eta orduan, Lorena López de la Calle izeneko diputatua ailegatzen da, kontatzen diote zera Iruña, esaten diote dana faltsua dela, erabakiak hartzeko, sinisten du
komisio bat jartzen du badanak adiskia direnak unibertsitatekoak eta faltsutasunaia konbenizagienak eta erabakitzen da faltsua direla. Eta hor amaitzen da neurri baten pelikula. Gero, badaude beste interes batzuk Madrilgo foroetan ikusten da, eta historiografia espainolaren arabera la vasconización tardía badakizu, teoria hori, ezta? Araban, Bizkaia eta Gipuzkoa ez zirela euskaldunak, ez dakigu zer zian, beltako ez dakiz zer, eta ardia araban ezertu zirela, euskaldun du zirela. Karo, grafito hau benetako baldin badira, teoria hori ikutara da. Ordan baita badago interes bat, esango desun, beste aldean ere. Baina benetako eragileak izan dira, abertzaleak izan dezakegunak, edo dana dalakoak. Eta erabaki hartu zen, eta jakina, hori buelta ematea zer esan nahi du. Bai, unibertsitateko prestigio akademiko asko ikutara doazela. Geografia historiako sailekoak eta euskarakoak eta bat. Lakoan kasartze bat, elitzaieke barkatuko orduan, azken erarte eusten dute. Eta politika aldetik ere bai, zer orduan, esan dizuet, ez ere PNV zegoen unibertsitatean, baina EA zegoen. Eta EAN orain daudenak, EAN diputatua zena, garai hartan, Lorena, momentu honetan, Bilduko juntera da. Orduan, klaro, ulertzen diazuek, uste dut. Beste galdera... Ezagututa, Núñez, behar bada ez da siniste zeina ere. Bera, zijoan, nahi zuen topatu Laiter 34, Bordigala historika, da pentsatzen zuen handitxi pasatzen zala, eta orduan, lehenengo nahi zuen 3-4 egunean topatu zozer espektakularra eta Laiter edo zozer. Uste dute hori izan zala, baita desegitea ere bai, baina desegiteko asko dago, osan erot, handia da, oraindik 10 bat bakarrik dago zertutan. Beste kontua da, onde makina esartzen estrategia guztia esartu izana horro sektore baten eta estrategia guztia onartu izan ez. Bai, ez dute lerro bat ere argitaratu. Norbait doka... Tartea bat esaten dutena berdina, isilik daude. Begira, hemen gauza asko dare eskandalagarriak politikoak egin dutena unibertsitateko irakasleak, baina niretzat eskandalagarriena da arkeologoen gremiokoena. Osea, jo ezagun faltsua direla, hipotesi moduan, baina zera Núñezek eskabadorak egin duena, zer horren aurrean ez da esan esan behar? Nun daude arkeologoak eta argazkiak lehenengo egunetik egon dira mundu guztien biztan, interneten bideoak, dago super dokumentatuta gaia. Nun daude arkeologoak horren aurrean? Guk komentatzen diegunean zerbait, bai, nik ez dakit bai entzuen zerbait, ez dakit zerbait. Olako itzaldietara ez dira etortzen. Donostian eman ditugu zen bat itzaldi, eta, nik arkeologoan ez ditu ezautzen, baina banakan batero beste bai, baina uste dut arkeologo gutxi etortzen dela. Eta iaz gonbidatu zituzten Euskararen jatorrearen elkarteko lehenengo nazioarteko sinposioan, gonbidatuta zeuden eta inore zen agertu. Eta ez bakarrik